Itzuki irratia Geurie Ongitorri danori. Ganera neure lehengoko kirol elkarrizketa esango da. Nervioso nago, Eskubaloie da Gaize. Urdeibai Eskubaloi taldie kluba imingu fokuen. Da konkretuki Urdeibai Luruna taldie. Fase finalerako dauz preparaten beroketa lanak itzen, gaurko ingodomekan zazpizen, ordu batatan Islakale kiroldek izen jolastuko dauie, eta irabazten badauien aurrera ingo dauie. Eta, nirentzako placer bada, geure gaurko gonbidatuek aurkeztutie. Dakuz, Markel Dominguez Uriagereka da entrenatxaleetariko bat, Fernando Egiabe etorri da, juntako kide dana, eta jokalari bi eta ganera kapitxanak uste dut dizela. June Zelaia eta Almike Etxebarria. Kaixo ekipo, zelan zauzie? Ondo. Ondo, ez da? Ze zauzie nerviosu hau, gaurko elkarrizketa gaitxik edo domekako partidu gaitxik? Bizek aitzik apuru bete, bizek aitzik. Domeka asaba ikusten da, domeka orden iguala gutxu egiago. Claro, astelenatik, gaurri martitzena, ni mingu, martitzena lez hartungu, egune, claro, domekio nioa zaudau. Ondo, lehen gota behin, zorizonak, ze naiz eta fasera sartun, edo ez, insuien biharra, itxelesku da, eta hori balorin nimitzeku da, zorizonak dan hori. Eskerrik asko. Ia, nik uste dut legezkoena juntako gidetik hartzuti aztie dala, Fernando Egia gaitxik. Zelan, Fernando? Ederto esan biku. Arro, ez da? Bai, konforme, eta hori arro bai. Erbek kasunetan Urdaibai Luruna gaitik, juvenil neskak, baina orokorrien eta, arro gauz talde guztizik gaitik, kasunetan klubari gaitik, ez. Esango genuke momentu oso nien gauzela, ez dut alto esango, zebak itxu hau zelan pasetan da, baina hori da, apurke joan nahiz ez, baina, egiz esan momentu, zoragarri zen gauz, klub moduan esango nuke ez. Historia probeten ez, hau klube sortu zen 1988 zen, Bermeo eta Mundaka Eskubaloi taldien batuta, eta, ordutik joan da azten, eta, orain momentuen heldu gara, momentu batera, ize bosteun neskamutil dauz gurekin eskubaloi egiten, ez da. Konkretuki, laureun da, laro eta mabost izkrizio daukaguz, ez. Izango gara Bizkaizen lizentzi gehien dekon taldie eskubaloien arluen bai. 40 talde, hasile Benjamin Maiatik, hau da txikitxunetatik, 8-9 urtegaz, eta senior eta maiaraino, ez da, senior eta badaukagu baita ere veteranan talde batez. Eta, maila guztietan, taldi daukaguz, eta baita ere, neskatan da mutiletan. Egiz esan behar da, Urdaibai Eskubaloi taldea sortu zen nesken arloan, eta hori orain ere nabaritzen da, ze irutik bi neska dira, eta horrepe arrotzen gaitu, ze gara baita ere eskualdien neskan mailan gehien mugitzen duen taldi, ez da. Eta horri beste arrotasun beda. Eta, horrazi gara, ibili gara apurke lantzen,
Eta, bueno, esan behar dugu orain momentuen heldu garela, egoera batera, bueno, dinot ez, taldi daukaguz maila guztietan, eta esan behar da, nahiko ondo kokatut ez da. Bueno, eta, bueno, posik. Sinistut entzutez, Markelen kamisetin hau ikusten, eta nire ikasliek asko marrastuten dabie logotipo hori. Marrazketan gauzela, asko marrastuten dabie euren kuadernutan eta horregu dago esan, bueno, behintzete zentuten dabila edo taldeko parte dizela. Gure artean, batxuten nagusien artean atalen esaten du sekta bat garala. Akauen hori gure artean erlazionak ukiten duz, berak esan da moduen neska mutilek, adin guztietako jendea, eta akauen bebai hori sentimendue, kluben sentimendue bebai barruen deku, eta egia esan da nik uste nazela fitxaje bakarrenetariko hau da beste herri batetin atorrena ni mungiko anaz, beste klub batxutan egon naz, bebai, gukure klubeken ginen mungin, ja gaur egun ez dau, baina, urte behien parte sentiduten naz, holan sentidu arazi iten ostea, eta bebai politxe da, lauko zutinosuna logoak danan representazioa dela. Bai, segene asko ikusten da Bermiotik, da honi non izolan klasin bebai umiek asko margostuten da logotipo hori, oso dinamiku da ganera. Markel, zeugazungo gara, zelan sentiten zara entrenatxeletariko bat? Bai, bueno, bi gauz, ninaz bat, besta da Unai Begoña, bien hartan daragu aurten hori juvenil nesken ekipoa, eta juvenil nesken ekipo bidekuz gure da luruna, eta gauz Bizkaiko lehenengoko mailan. Unai Begoña? Bai, ez une da. Bai, ez une itxen dazt? Artista. Orain dela gitxia itxe edo esan da? Bai, ez. Gaztetxu da. Gaztetxu da. Gutak igule ez, behintzen. Vale. No, hori, zimaz, bien hartan eroten du ekipoa, eta hori, gauz Bizkaiko lehenengoko mailan, ontxe bertan jolastu du grupotako fasean gauz, eta falta direz jardunaldi bi. Momentuz, partidu guztien artean bat bakarrik galdu du, eta guztu izen da, berangon kontra, oin gazte euren barriro euren kontra deku, eta han joaneko partiduen euren etxean, bigaitxik irabazi zozkuen, bai, guk bajar nahiko txukinduz, eta, esan izan gure egune, baina bengo domikan bai izakoa. Beti zintzen. Pres gauz, así que... Beti zintzen. Alanda guztiz, jentik ulertu deizen, azadu fase honetan, zuek bigaitxik irabazi bizi edo bakarrik irabazi? Irabazte gaz nahiko da. Akauen punto bi atarata joku ja barruen gauz, euren azken partidu galduin deurea, eta orduan guntxe bertan goaz grupoko lehenengokoak, bigarrenak doaz Loiola indautxu gu baino puntu bat gitxi hau ez, azkenengoko partidu euren kontra deku, baina bengoa irabazitxe, ja barruen egongo ginen. Orduan azkenengoko partidu izango da lehenengo edo bigarren lotuteko. Azkenean horre balioko dauzku urrengoko fasean, lehentasuna eukiteko. Claro. Empate badauen? Empate badauen, bai uste guretzat izango zela. Bai, zer da matematikako asunto bat, ez da? Bai, ez du empatako, Ez du empatako, ez irabaziko zuen. Eta ganera, ametik deialdiz egingu, jenti domekan zazpizen, ordu bat eta isla kalera zuteko. Bai, zazpi, bederatzi da, ez da, igandien. Bederatzi? Bai, bederatzi da, parkatu. Zazpi bariko, gure badeure barrikoen etorri aldiaz, bai. Bai, alda bikin zazpitxik bederatzire bertan egon. Doblete. Bai, eta hori, bai, gonbitapena, ganera, egun politi izango da, ze egongo dira partidu ederbi, lehenengo amaiketan jolasten debe senior mailako neskak, Euskal Ligan jolasten daue, eta hori joko taldi etorriko da. Neskak oso, bebai, senior neskak oso ondo hasi dira, goiko aldien doaz, eta horio geugaz batera doa, beraz, izango da partidu potenti eta gogorra. Eta gero hori izango da zikera moduen, eta amaiketan, da gero ordu batetan, lurunako juvenileskak. Así que goiza, non hor badau zer inakillo, badekin ora etorri, ondakara izakale kiroldegira. Gutekun bentajea bebai da, aterpean gauzela. Orduan euri edo zeuser izan badaben, etorri aldiez gugana, eta anime bat tope. Bueno, bametik mundu dena inbiteta, daurroko zuie partido txubi, bigarrena ez garrantzitsu hau edo, gizauz eurek final fase horretara aldiez zeilkatu irabazizkero, bai seniorra be, ikuskizun politxe izango da. Oso, bitu, gero hemen dauz be bai desarritxe, eskerrezkoi,
June Zelaia eta Almike Etxebarria. Zelan sentieten zarie? Ja, bizotariko nonor, zeu zuiena. Ba, oso ondo, gogaz, ze ganera arrabizuaku, ze Bai? aurreko partidun izan duen bigaitzik galdu, da orain irabazi gudu egin. Da ganera gehiago gaitzik bada, ba, hobeto. Eta ba, ni adibidez ni naue pilo bat gogogaz, ze onai eta piku jolastu barik, ze aportu zagoten atxamarra eta orain pilo bat gogodako. Eta ganera irabazten badun, ba, honi hobeto. Claro, zara lezor apurtzuete dikeseko, no? Iletxue orain gogugaz. Bai, da, neu gogaz nau, ze aurreko partiduen belune gaitxik ezin zaten partido zuen jolastu, eta ba, atagaten bai, baina defenditen ez, da orain ba, gogorra horieteko gogogaz gauzan du, nervizio zue bai, baina konfiantzi egaz. Bako zuie, parkatu, bai, bako zuie taldekiderik ezin jauena jolastu, da, bai, arribizu mongo dau, no? Bai. Bai, irati Garzia, oindala, bai. Gabonatatik daro jolastu barik, beluneko ligamento cruzau. Bai, aportu Aportu izagoen, izagoen. oindala kasi urte bat, eta bai, aur dau. Animeten geuri, da gu bai pilo bat, gogukaz ia bueltan badakun geugaz jolasteko. Horrek badeko meritu ez, pasan urtetik hori gabonatatik apurtu zegoen eta entrenamentu guztietara etorri da. Jo, pasan gabonak, pasa diez. Bai. Bai. Da partiduetan bai torten zan animeten, eta Beti. beti da borgoaz, bai. A pie del cañón. Vale. Ba, zeuek azbizokaz egikot. Zer, zuek, bueno, suposatzen dut, eta guztu klaru dauela, talde baten, askanien, ekipu edala importantina. Horre, bakotxak sartu dau golak, edo paraten dau golak edo zer dan, bai, ekipue oso garrantzitsu esan da beti kirolan. Zer dakizen ikasi zuiena zeuek talde baten, holan ekipuen jolasteko, kasunetan eskubaloizen. Zein da zuentzako gauze garrantzitsu tarikue? Ba, nire ustez azkenien da ulertutie ez dala banakako joko bat, dano batera jolastu bidule, eta azkenien non horrekusten basun bera hau edo bajo hau animein behar datxola, eta dano garala talde bat. Osea, ez dala banakako ez. Leue bai junegaz nau, niretzako hori oso garrantzitsu da, danon altin lagundutie, eta guri ganera asko gustatzen dazku beste batzu, bueno, ekipoko besti lagundutie, igual bajo hau ikusten baduzen, animetie, eta gauri. Azkenien eurentzako bai, apoio bat izatilako. Bai, lesionata dauzenien edo beste... Bai, edo igual entrenamiento txar bat, edo epoka txar bat bakoien bai, geugaz kontatiako hiela, hori asko gustatzen edo asko. partiduen bai, zuzer txarto urten da, buru etxaten, txarto urten goz berriro urrengoen da, animetie. Bai. Eta partido edo kirolatik kanpo, igarten zuek kirolatik aparte gero sozialki, personalki edo horrek aportaten dauela, edo bakarri da gauze bat partiduen eta kirolan da gero zeuen bizi zen ez igarten horrek kirolak dako zen onurak, edo taldik dako zen onurak. Ez, kirolatik kanpo bai, gara total pina, gustaitzen asko pilo bat alkarregaz egotie entrenamentu eta gero beti danak alda batera, edo bebai jaizetan bebai, danak junteten gara, pilo bat gustatzen dazko hori, ganera hori da, geizen gustatzen dazkune. Eta geizen izen dazkune, bai, ondo junte, dan hori. Azkenien beti gauz, entrenamentu eta gero edo harinago geratu, apurbete egoteko edo partiduen aurretik eta zozeratzien juteko. Bai, edo beste partidu bat juteko, edo partidu ikusten. zozer garrantzitsu irabazten badu, gero danak urten batera, Farise eta... Bueno, esto gure zakin bezemat esan bizarien. Amalau. Ekipoen amalau, beak hauen jente gehiago juntetan da asko. Bai, ganera bai, txikizepe bai datoz gau gatxolazten eta 10 Europa bai 10 ekipoko bat edo bi edo 3 gehiago eta... Dana eta osko gonbidatu terteko. Lehen esan zuen hori euren papelan inguruen, ganera entrenadore moduen horrek postu itzen zu. Osa, askotan petxetan du, ez zertxu ondo iten du, azkenan hori, euren hartan alan juntatea, euren hartan dekean erlazio ikusitxe, inkluso pasan urteko jokalari ikasbeo, hemen urtero akaben edadea gaztaola, pues, eure pasan urte behin nigaz egon direz, beste papel batukin zeuran ekipuen, baina urten kapitain moduen eta nagusi moduen hartu deuran rola oso ondo betetan dabiz, eta ganera hori eurek esan deurena, osea, beti lagunduteko prest. Así que, parte horretatik, suerte handi edeku aloko kapitainak egokitarren. Oso ondo. Eta futbolak ez da gure haulan
ekiparaziorik egin edo bai, aspaldi gauz ikusten, askotan, futbol zelaizetan, gehiago bat gurasuen aldetik eta lame baioten dizen horre tanganak edo lako hausek. Zuek partidu jolasten zuienien, ez to gure tanganari buruz egin berroa, Gudotena da, zelan ikusten zuie, momentuzko etxaize dan talde hori, partidua akabata gero. Erlazioeko kitzen zuie, ez zuio kitzen... Detaile txikitsu bete esango txut. Esan. Oingo asteburuko partiduen ostean, Bai? igual, jokalari guztien artean, ekipo bien arteko jokalarien artean, igual zeu zertxu prepareta dekea. Zer, imagina zelauko rollo hona dauen, que... Bai, rollo ona, total ona. Zeganera, bueno, ezetu itzen duz, pilo bat urte daruguz jolasten kontran, eta, bueno, gero bai selezinutatik eta pilo gauzetatik ezetu, eta azkanien, txarto eruen, ez, guztiz kontrako, ganera salude eta gana eta nahitzen gara, da gero partitua gero berbetan egeratu da dana. Así que... Hori uste zuen, balomanoko zeu zer dala, adinen kontue, zer dala eta sortuten da... Gure kirola, nik beti da Nikolan bizi izen dut. Osa, azkenan egia da que... A ber, zelaien rivalidadea badeku, hori normala da, baina horiak alten danean, ez dakit, zelaitik kanpo gauzet desberdin direz. Eta almikek esan dauen moduen, joen ikustot, kaletik ikusten mazu, edo jai baten ikusten mazu, eskulaiko nonor, eurekaz berbaitzen zu, eta kauen, haunke euren kontra galdu zein irabazi, danak gara mundu berdinekoak, eta azkenan gitxi gara, hasi que gure hartan, gitxi gara zuk esan zuen modun futbolagaz konparata, eta gure hartan izin gara txarto eroan. Oso, ondo, bueno, ekintxek esan zuie, norka salduko dago, igual, zeu Fernando, Markelek ekintxari buruz, ze ekintxak dakuz horre klubetik edo zitzen zuie? Bueno, lehenengo barne ekintzak edo, bueno, apurtxo desberdintzen gaituena beste talde batzutatik, eta baita ere, zuk esan zu moduen, adibide moduen futboletik, ni egiz esan, ni gaztetan futbol mundutin ator, futbolan jolasten eban, eta, bueno, nire seme alabak eskubaloire hasi ziren, eta ordutik aurrera ja kirol aldatu eta eskubaloi sale. Eta bai bada hor, ni ikusten dut desberdintasun behar, bai, bueno, behar bada futbola telebistatan da sarreza eta ikusten dugu, eta horrek eragine dauka, da, bueno, alde positiboa eskubaloi horren beste ezagutzia izango da, horregatik behar bada lasaia hartzen dugula dana, eta hemen esan duen moduen askoz kirol arlotik eta errespetu eta askoz gehiago lantzen da. Eta gure kasuen urdai bai, hori betitik euki dugu barneratute, ez da, gure isekera edo gure helburuetatik beti dau, noski kirola da eta irabazten egin jubi gara eta horretarako entrenatzen dugu eta horretarako jolasten da, ez da. Baina, beti arauek eta errespetoa mantenduz, eta hori alegintzen gara lantzen txiki-txikitatik, eta badaukaguz, bai ekintzak eta bai, dekalagoak, egiten duguz kursoa, formazioak, eta alegintzen gara, hori barneratzen txikitatik ez entrenatzaiekin lan egin, baita ere ordezkari edo, aitea makin be bai, kirola garrantzizkoa dela, baina kirola errespetuz eta baloriekaz, ez da, eta hori galdu barik. Eta, hori sozialki izan nahi dut, kirol arloa, deportibidadi erdera esaten dana, balantzeko, ez. Hortik aparte, badaukaguz klub barruen, berezitasunek, ez, ja urte batzu dela hasi ginen, zuk esan duzu modan, golak eta sartzi eta ospatzi eta oso politia da, baina, talde baten danak dira partaide eta elementu garrantzizko bat, eta hemen Markelek hori esan aldeu, atesaina da, ez da. Gola sartzea oso polita da, baina golak hartzi ez horren beste. Eta, da, elementu oso garrantzizkoa, partidu baten, ondo lan egiten badeu, partiduek askotan atesainak irabazten debez. Eta, txikizentzat eta zaila da, eta orduan mogu kapostu ingendun, eta sortu dugu, kanpoko batzuk laguntza eskola batekin, atesain eskola. Eta esan behar dugu, badoala beren frutuek emoten, eta orain daukaguzen txikien talde guztietan atesaina dauz,
eta horbe ikusten dugu hasi dela mugitzen, eta bueno, talde bakoitzean lortzie atezain bi ukitie ez da erreza, eta bueno, gu lortzen ari gara hor. Mikel Jordan da arduradun moduen, eta biena oso lan ona egiten, eta bueno, ordua. Eta gero beste elementu oso potente bat daukaguna, eta ez dako ona talde klub askok, da baita ere epaien eskola. Eskubaloien, bueno, futbolaz eta beste kirol batzukin begiratuz, bueno, gehien bat eskolar mailan epaiek eta talde bakoitzak ipini bideuz. Eta, bueno, guk nahiko talde daukagunez zorizonez, bueno, epai behar direz, eta, bueno, horbe apostu gendun, horbe Markelek lagunduzkun, Markel da atezaina izenekoa, bueno, izenekoa da, oraindik zen horrek. Lesionatan hau. Baina, bueno, hor da bi. Eta epaile izenekoa, ez dakit, orain beba. Bai, bueno, urte txut eskatu dut, nik, Liga Nazionala eta netalan arbitratan dut, eta Bizkaiko komitean parte naz. Eta egia da, bueno, Fernandok esan dagoen moduen, pues, egoera gaitxik, akauen eskolarratan etolan, pues, klubek arbitro eminitea pentsa genuen, azkenan ez ginen luten arbitro federau guztiekaz partidu guztietara, eta horrek bebai ekarri dozku bestale batetik, hori adibidez gure da izen zen, lehenengo eskolatarikoa sortu gendune epai eskola dinot, eta pues, gaur egun ondino jarraitzen dugu, ezta? Eta gero horti bebai urten dira arbitro federau nahikotxu, eta ustote lan politxeiten da zuela ontsa bertan. Eta bai, horrek laguntzen du baita ere, epaien lana ezagutu, eta gero baita ere jokalari, gehien bat dira jokalari eta epaie direnak, beste batzu dira jokalari entrenatzaile. Orduan, dana daukagu hor, bueno, nasteta, eta horrek laguntzen du baita ere, bueno, lehen esan duguna, klub moduen, pina bat edo bintzet, erresteu egiten dugu, bakoitzak el rol guztiek daukaoz, zoritxarrez edo zorionez esango dugu, hau eskualdieneko alde batetik soilu bedeko eta beste batik eutzagane, eta orduan ez da Bilbo inguruan egotielez, ez da orduan geuke egin behar izan dugu lana, talde guzti horreri entrenatzaile bilatzeko, orain momentuen daukaguz 60 entrenatzaile inguru, txikitatik hasite eta danak dira etxekoak, eure biak, June eta Almike, jokalari eta entrenatzaile. Bat ontsi bertan etorri da beren txikerren entrenamentutik. Orduan, danak dauz impliketa eta eskerrak horreri bebai ataten da. Junten gauzena, bueno, egiten dugu gestio lana, baina hemen bakoitzak beran lan esparrua dauka eta berain konpromisoa, eta hori nabaritzen da gero danien, ez da, ambientien, eta, bueno, alegintzen gara entrenatzaileek epaileri lagundu, epaileek jokalarizeri, eta, bueno, eta oso ondo intxuia ganera, bebai, epailiek, jokalarizek, atezainek, eta juntako kidek. Zezelan pasasarin pelotia ontsa momentu zeu emizuen hartin be politxo, jugada politxez, handa, Aldunean lagunduten dut, eta hori, azkenan politxena da, rol desberdinak hori ukiteaz, egiedakako eske gure mundu gehien eskubaloi da, baina egiedake behintzet besten rola hobeto ulertuteko aukera motentxu. Adibidez baina, enazkazu bakarra nazela entrenadorea, jokalari eta arbitra. Da gara atezaine? Bueno, bai. Ikara bat emoten duztxo, eske horre oso urbil dagoari, eta ganera niri beti atezain eta imitxie, holan saltaten da binin ganera, holan logotipun dako zune gesto horregat, ikaratxo momi dau, no? Aputxo bai. Zein da truku, Markel? Habe, ni darodaz bost urte holga barik, baina nik uste trukua dela, pentsatea emoten batxu ebe paradea dela. Eta hori dalak hauen ekipoari lagundute. Bai, zurregaz edo segaz dan, no? Bai, behar dana da. Aurpiaz edo, akauen eurek beste era batera lan duiten eurea, eurek bebai gogor olgaten eurea, eta akauen zu hor pare bersara lotxeko alda moduen. Así que... Oso, ondo. Bueno, da ekintxerik itxi du, nik uste, ekintzak zabala dizela. Opillo bat ikus. Bai, ez da? Guzu zaitzetu igual, Fernando? Bai, bueno, ekintza eta, bueno, kirol ekintzak izaten dira torneoak, oindala gitxi egin dugu
udazkeneko torneoa mundakan, eta hori gabizan antolatzen Gabonetakoa. Gabonetan egiten dugu urtero torneo bat, Gabon sasoien, eurton ziurrenez 26, 27, 28 izango dira, egiten dugu Bermion, Gabonetakoa, eta hor etortzen dira, gonbidatzen dugu gure ingurukoa edo ez inguruko, baina ondo konpontzen garen edo hobetoen konpontzen garen taldiek, eta etortzen dira gugaz Gabonetarako horrek egunek ospatzen, eta torne hori eskubaloi bueltan hori Gabonak ospatzen. Eta gero hasi gara antolatzen Aste Santuen egiten duguna kanpotik etorri barik, geu joaten gara, ezta. Eta joaten gara, badaukagu zorri torneo Agreda, Sorian, gero baita ere Kantabrian Korralesen, Eurton Gabiz lanien bilatzen badugu Palentziakoren bat bebai, eta baita ere Burdeoseko torneoren bat ere bai, eta hor gabiz lanien. Eta gero, urtie denboraldizeria maiera moteko, ekain bueltan, egiten dugu beste mundakan beste torneo bat, eta hortik aparte, hor kanbio de txip egoten da, eta hasten gara ondartzako eskubaloi egiten. Ondartzako eskubaloiek ere, apurka-apurke badoa, guaz, saletasuna hartzen, eta jaskenek urtietan, geuk egiten dugu Bakizon torneo bat, hor Urdaibai eskubaloiko talde guztizik jolasten debe, geure tartien, eta gero, gero Euskal Liga bat dago, eta horre biltzen direz, talde, nahi dutenak, ez da, baina gehienak asko apuntatzen dira, eta gero eta gehiago besta indarra hartzen doa. Da beste eskubaloi mota bat, baina asko apurtxoet ludikoa ez da horren beste konpetizioa, da apurtxoet gehiago ondo pasatzera, baina, hori, udeko bueltan eta ondartza bueltan ikusten dana. Sendotu esan zu, bai hor, kirol horretan, sendotu bebai izterrak eta orkatiek eta asko sendutuko diez laizen ganera, ez da? Bai, hori da, hor bere indarra euki behar da gehien bat hanketan, dira esfortzu laburrek eta bai potentziz eta behar da, eta hori... Zelaia txikitsu hau da, eta gero ganera desberdine da, berak esan da modu ludiko hau dalez, akauen espektakulo gehiago moteko, golak eta lan, sartuten bazu flybet, hau da, airan emoten batzu, eta airan hartu eta botetan bazu eta sartuten bazu gola, doble balio deu, edo 360 airan buelta emote eta lan, doble emote, politxe da ikusteko. Behar zut inosun, apurtxote belunentzat eta lan ez dakite. Bai, hau lan, apurtxote eudienez geratuteko atxin ez da, neskak? June, Almike, zeurte zui, Bai, niri ez da oso ondo emoten ondartzako eskubaloi. Seguro ondo pasako Bai, hori da hobiena, dauen ambienti da hobiena, ganera pilo bat klubeko gentigaz itzen gara elkartu danakor, eta hori da hobiena azken finien, ondo pasaten dule eta barriek eta dana etxaten duzela. Moreno, ganera plantaten. Bai, hori bai. Nire bai pia gustatzen da, da, udeko parte on bat, gero bai zuez kanpora beste leku atxutara torneo jolasten asteburuek eta holan, da bai altzara geratuan loitzen gure basu, eta... Bai, edo gauien bai urteen, eta hauria gustatzen dazku. Ba, horko beste taldikaz bai goten zara, eta ondo pasaten zu. Gara, kiro lehintza gero, da osasuntxu bizitxe, zitxik ez geratu barranda putxu betitzen gauin be bai. Ekintze honetan, neskaringu, neskak aziku, ze pentsaten zuie dala errezaue? Zeuekaz, jokalarizekaz, edo gurasuekaz? Nortzu diez gogorrauek honetan ekintzetan edo sozialki bai zuen taldiegaz hartu emona? Nortzuk emoten dago problemak izau? Jokalarizek, gurasuek, zeuzte zuie? Generalien gurasuek ez diez, asko sartzen bez, arazuek emoten. Igual talderen baten konkretu bai, baina arazuek emotekotan igual badan taldeko non hori zer pasadatxola edo beran buruegaz edo, baina gurartein bestu zeukitzen pelikadak bez.
Ez, Ez, Markel, bai. Markel etxu esaten, nire alabirizitzako esas imitzen horren beste, eta Ez, bueno, egin hori izan da, ez orokorren ez. Ez da pasatzen hori futbola. Oinarte, ez gara laukoak. Oinarte suerte utxukin, beti da un non-nok zeu zertxu eta zen, baina normala da. Azkenean gure artean bai, hori entrenadore baten papela bai da, akauen batxutan erabakik hartu bersuz, eta pues danan gustoko ez direz izango. Hori bai akauen kudeatu egiten da, eurekaz berbain, eta azkenean gure lanan parte bata. Gurasukaz ondo orduen, no? Bai. Bai, ganera, ailegaten zara ja edade batera ja gurazuek ja ez dizela sartxien, azkanien zuk zozer, badakusun arazoren bat o lo que sea, entrenadorigaz edo, igual kapitainek hasin berba, edo entrenadorigaz edo lo que sea, azkanien gurazuek ja ez dizela asko sartuten. Orduen, hori, arazoren bat badauen, igual directamente entrenadorigaz edo lo que sea. Postuten naiz, oingo astin ikusi dut notizietan, Sevillako unibertsitatien, zuek unibertsitatien zabitxe. Ez, horren ordien. Sevillako unibertsitatien, ibintza biean tutoretzan, no se atienda padres. Guraso entzuten diez, zakizu bie? Oingo astin urten dago. Ez dut ikusi. Min bizan da bien atien, no se atienda padres. Gurasoek duez rebesinuek eta itzen azterketanak. Gure partetik behitzete, hori, saiatu gara beti eureri bai emoten, responsabilidade hori bai, akabaen guretzat bai, ja nagusiet direz, eta gurasoak zeuzera arazo larriran bat badaben, bai, gurasoak kontatuen partean gara, eta berbaitzen du. Bai, orokorrean, guk esperitzu superona aukin du, ganera hori lehen esan du moduen kapitainen rolak bai importantea da, horretan askotan ezaten txego, lagun izte zu hoi, pasatzen nakoan eri edo, joan horregaz berbaitzen eta lauko gauzetan, eta momentuz nahi kondo da, ganera, guk lehen esan du moduen gure kirola, ez da, igual, futbolan moduen, badakigu gutariko gitxi edo bapez, helduko dizela profesionalak izetan. Eta azkenan guk importantzia gehiago moten txegu euren ongisa eta eurek ondo egotea, emaitzei. Orduen, alda horretatik ikustu dut saiatzen garala eurek jagoten, eta bueno. Nik junta moduen esango doz, harreman gehiago daukagu gurasoekaz, eta zenbat da gehiago, aukera gehiago arazoak itxiko. Ez dut esango ez daukagunik arazorik, ze hori Alicia en el País de las Maravillas ez daki ez dago, ez da. Da bai, badauz arazoak, baina, bueno, askotan horrek arazoa, igual askotan bentatu, ez zelako arazo, baina, ikusik ze kopuru mugitzen dugun, esan beharko nuke, portzentaia ez dala, ondia ez. Eta bai agertzen dira arazoak edo arazotxuek gehien bat gazti hauetan, ez da. Eta hori gure lana da, ez da, juntatik eta lana laguntzekaz ohiturek aldatzen, jente asko etortzen da, lehen esan duguna, telebistatik eta ikusten dizen gauzek errepikatzeko nahian, eta guale egintzen gara erakusten gure eredua desberdin edala, guk, bai, ez lehen esan dutena, bai, kirola da, eta kirolan hori kompetizioa dago, ez da, baina gure helburue eta behar bada hori izango da gure arrakastan toako gozaren bat, izan da, guk ez dugu nahi klub moduen inori bidien utzi ez, guk ez dugu egiten taldin 14 jorrastu behar badebe eta 22 badaukaguz, egintzen gara talde biataraten eta beti aukerak emoten lanari gero, gero zela izen badako txakerak utziko deu, ze mailatan dagoen, ez da, baina gure asmoa beti da, aukerak emon danari, bidean ez utzi, eta behar bada, izen alda gure arrakastaren formula tariko bat. Fernando, zorizonak, zelareun da pikugaz, juntako danari zorizonak Markeleri eta jokalai danari, zedako zuien ekipo danakaz eta pertsona danakaz, zeuse gaitxikon gozari aurre kasu honetan urdei luruna taldie, aur zauzi danok, pina itzen. Errepaso txikiete mundu, sozialki ekintzak eta klube ligari buruz zeuzer geratu dazku esateko, zenbat ekipo dauz ligan? Bakizuie? Guk, lehen egonko maila honetan, 8 ekipo gauz,
Bai, bueno, banatu gara bi grupotan, eta gurean pues, lau gara, horregaitxik joan, liga laburtsue da, Bai. baina akauen nivela nahiko parekoa direz. Eta orduen hori, bigarren fase honetan juntetan gara gure grupoko lehenengoko biek eta beste grupoko beste biek. Eta horren hartan izango ginen hori, Bizkaiko lau ekipo hoberenen arteko azkenengoko fase hori. Gero egia da, juvenil neskatan badauela B liga B, bai hor bai badeko gu ekiporan bat, eta hola, azkenean kategori guztietan, neskatan gehien bat, minimo ekipo bat, 2, 3, 4 kadetatan, Bai. eta gero mutile be bai aparte, así que... Baina, bueno, gure partetik hori, liga nahiko ondo, fasetxua ondo joan dazku, joan gara oberantza nik uste ontsi bertan momentu oso on baten gabiz, pasan azte guren partido oso ona jolastu du eta gol nahiko sartu duz. Eta ganera hori lesionatu Zemat? Zenbat izen zen azkena, 46, 18. Bai. Ostras, bai, 18 berrota 46, bueno, 46. Bai, Bai. makinas. Sartu duz, pilo bat, beste partio batzutan bebai gehiago sartu duz, osea. Partido politxesa mide ikusteko, ez da? Bai, Oso bueno. dinamikue, no? Oso dinamiko. Gaur egun eskubalea Bai. gero tan dinamiko da, eta ganera inkluso arauek eta lan aldatzen doaz horretarako. Espektakulo moteko, eta ganera ondo olgetan basu eure moduen, pues, hobeto. Así que, Ze politxo. benetan. Bueno, ametik danerin bite, domekan bederatzi. Gu dauenak zazpitxik bederatxire parrandan egon bertame bai, aldau egin. Bai, domekan bederatzi esan du, 11etan seniorren partidue, eta ordu batatan, Mendakun Junen eta Almiken, Islakale, Kiroldegiko kantxa horretan, Urdaibai lurunak fase finalera gu dau egin, eta irabaztigaz neikotxo. Nik uste lortuko zuira, ametik ingu sorginkeri bet. Espero bai. Sorginkeri ez irabazteko, hori ja entrenaten zuie, lesin horik ezekoteko eta ondo pasateko gehien bat. Ez da izpa, babesliek edo guzuia itxetu? Edo zeu zer gizau esateko? Bueno, Fernando? hor be, bai, ondo eskerrik asko hori aipatzearen esastuteko. Jugada politxe, Bai, darto inzu horre cambio de juego inzu oso ondo. Eta eukio tamen apuntute, baina horlan. Da, bueno, egiz esan, amendik nahi dutena da, babesle guztizeri eskerrak emon, ez da? Hau guztize egon gara berbetan guazela gehitzen, guazela taldek eta pilo bat, baina, gero baliabidie bidiez, eta baliabidiek horrek, azkenien diru da, ez? Geure hartien bai laguntzen gara, entrenatzaiek, haute beste, bai hau gehien bat bolondresa da, eta gero badaude udaletxen aldetik, eta bai foru aldunditik laguntzak, baina urri geratzen dira, daukagun volumen aiteko, eta orduen hor ere, pizkanaka joan gara lantzen, babesle planak egin, apurtxoet lata emon, edo baita ere, hasikeran gehiago ezagutzen gara, eta horrepe laguntzen deu, eta orain momentuan hor ere, babesle potente eta pilo bat daukagu, ez naz hasiko web horrira sartzen basari hor dauz danak ordezkatuta. Zelan da webgunia, parkatu? Parkatu webgunera. Bai, zelan da? Zelan da, 3w urdaibaesku.com. Vale, segi. Eta, eskerrak emon amendik eta nari, beraiepe parte dira, arrakasta honetan, ez da? Ostras, zema gente dagoan, Ez que nago argazkiz ikusten, jagatik ikusko da bienak ez da ikusko. Hor jentesko falta da, hori zetan da, kurso bukaeran, denboraldi bukaeran egiten duen klubeko egune. Ez que bitutxu, bera elezi beste ikusten. Hau da, ez da, Santa Catalina. Bai, hor Santa Catalinako zelaizen batzen gara gehienok edo klubeko haitiamak, eta egiz esan txiki geratzen hasi da Santa Catalinako zelaiz, ez dakit datorren urtien zelan egingo dugun, baina zerbait egingo dugu, danokor batera temporaldiari edo denboraldizeri amaiera emoteko, jaitxu bete egiten dugu, hor dan hori premio batzuk egoten dira,
txikitatik hasi eta nagusizeraino, Baskari bet egiten dugu, eta gero, ekintza batzuk egoten dira, eta eguraldi honoa egonezkero, egun oso politizeten da borobile. Igez, adibidez, eguraldi, ekain honetan, apurtxoet eurize agertu zen, eta apurtxoet itxusi geratuz, itxusei eguraldien konture, eta ez da inbeste gozatzen, ez da, baina, Euskal Weatheri namekue tipiko, haulan, laino apur bet, txute gauz. Eta, hor dauz hor ikusten diez, daukagu zen... Esango taz, gure hausun, Idaztorza, Allianz, Alakrana, Bilboats, Bilboko honek, ameku diz behai, Hotel Luruna, Inpeska, Vitalden, Goiri, Hortz Klinika, Palacios, Autokare Salva, Rural Kutxa, Soiube Autoeskolak, Eskibel Anaiak, Aldatxerdi, Larrauri Anaiak bebai, Hotel Spa El Puerto, Muntekakue, servicios a domicilio, etxerateko zerbitzua. Alejo berri. Alejo. Alejo, Tristan horrek superronak itzen dauz horrek. Pizzak eta bocadillo. Igarten nagusia gotela, ez da. Los Chopos, Hotel Branca, Argibide, Kooperatiba Txikize, Bermeo Podoklinika, Bokale, Jon Torrontegi, Mundakasur bebai, Labise, Occidental, Comiser, La Mera Txiki Construcciones, Estudio MDK Arquitecturakue, Portuondo Erretegize, Astobieta, Talleres Murgua, Renteria, Errekambioak, Occident, CrossFit Bermeo bebai, eta MHA, eta Eroski zelan ez, Eroski Mundaka. Eskerrik asko beri. Hori da, eskerrik asko danari. Nik ez daitxe, hemen, bitu, irugueko dakuz. Guk itxukitik, ez dakitz, ingu berba, gu kolaborata. Ez daitxe, hemen itxuki sartu behar badun, da beste dakuz, haulan, politxo geratuteko. Horrize betetako, hor badagueko txu, eta gu prest, gitxi dakana, edo gitxi mondaldabena gitxi, gehiago mondaldabenak hobeto, eta dana ondo etorria. Ala nitzen dize ekipo honak, ez da? Bai. Ez que, klaro, laroi harin ez da, baina hau argazkiz ikusten da, dino zuek izau falta dela. Askotaz gehiago, horre erdi bez ez dirizeko. Bai, hori da, erdi ingeru ongo. Bai, hor dauze familizek eta umiek izen bat. Bai, guk esan duzen zenbakiek horret direz, bosteun inguru, jokalari bakarrik hor barruen sartu berdidez, entrenadorak, jokalari bakoitzeko, gurasoak, familie behe mugituen zuz, así que, imagina. Da historiz ebe bako zuie, taldiek. Ondo ekipo, zorizonak, ez dako zer gizago esanik, ja partidora animeten badan jentie, esan du moduen taka, bederatzi zendomekan, goizeko mesatik eta gero. Aldazun ameiketan da arratzaleko mesara. Domeki ebakizuie, zelan dan. Zeu zerritzi duartik, edo ingu bukaeran atxe, zelan ikusten zuie? Fernando? Bai, nik borabiltzeko danaia, da esateko baita ere, klub moduen, lehen esan dugu sozialki, baina, gauzatxoren bat hor geratu jat, zelan ez da sortu garen lekutik, Euskararen alde egiten dugula ekitaldi guztietan parte hartu, berdina baita ere, eta ikusi zelan nondik etorri den, eta zelan dauen taldie berdintasun aldetik lan egiten dugula, esan behar da lan baino, gure kasuen gauzie izen normaltasunez hartun, ez da, baita ere juntan, entrenatzaileen aldetik, bai gehiengoa neskak emakume diez, eta total normaltasunez daramagu hori, baina berdintasuneko plan eta ekitaldi orotan parte hartzen dugu eta beti gauz prez. Eta gero azken olako gauza aipagarri moduen baita ere azkeneko urtietan eta igez gehien bat, esango dut, baita ere deko galdetxu bet,
bueno, persona berezizek edo integrazio aldetik, ere lan egiten dugu, ezta, eta, bueno, badauz taldien, taldietan, klub barruen, badauz jokalarizek, badaukenak... Bai, beharrizar espezialak eta danako kitzeko aukerie. Hori da, horretan lan egiten dugu, senior mailan daukagu jokalarien bat, badaukaguna beren, arazoren bat, eta ez dugu inungo pegarik alderantziz, oso gustora, eta parte dizetean, eta gero baita ere, ari gara lanien, hori mundakako Sagrado Corazonen dauzen hango bizi izenakin, egiten dugu ariketak, entrenamenduek, eta eurek gustora, eta inguruan parte hartzen duen umeek ere bai, eta horretan ere beti prest eta laguntzeko prest. Beti torten diez animate, superposik eta lan, eta benetan, kala dituten asko ez. Azkaningo kotzokalize beti da ikusleku, Bai, janki da. Bueno, zutabe politxe dako zuie, esan zuie euskerie, esan zuie bebai bitu hemen logu eta anadako zuie. Osa, horre aldizen ikusten da bebai zuen baloriek zeintzu dizen. Eta, bueno, hori aipatuteku da. Bai. Nik zorizona baino ez dakagote esateko, bueno, horre aldize geratu da purtsu eta holan zahar. Bai, politxo dago, da inbeste gauze dakoz, nik emongo txatarre pasue. Gana, nik azetxin bizi dena mundekarra da, ganera. Da, bueno, ez da itxarre morariz esan badan, bai, bueno, esango elbitu, hau da bestia, hau ez da, nor, argaziren oizku da, horrein dalak itxi, edo... Badeko ja urtetxu batzuk horrek argazkizek, baina hain politia urte ban hor mantentzen dugu. Bai, beti gauz barriztuteko asmoan, baina... Beste lan bat gizau. Hori da, barrizek ez dugu urtetan hain elegante eta horben bera mantentzen dugu. Photoshop, ere. Bai. Beste gauze bat, bueno, klube hain doa handitzen, erronketariko bat edo arazoren bat izan alda gainetik ez pasatzi, ez da horretan bagabiz apurtxu bet modernizetan eta eta juntakoak apurtxu bet sare sozialak eta alde digitala lantzen, ez da. Eta gero baita ere kudeaketan kontutan izan behar da, legediz, ez da, lei de protección de datos, lei del menor, guzti horretan bagabiz lanien eta honek ez deko jau martxi hartun dau eta gurpila zide bueltaka eta orain gure lana da gurpil horrek ez gelditzie eta eta gainetik ez pasatzi ez da horretan... Claro, arazotxuk aldagoekin jente gizau da ez esan limiterik ezimini, zuentzako be kompromesu da, ez da? Ardure asko dakar. Instalazio aldetik, ez da, gabiz hor udaletxiekin lanien, aprobetxetan dauzen kantxa eta instalazio guztiak, ez da, eta egia esan momentu baten arazoa izen alda, toki gutxi edo tokirik ez eukiti, ez da, baina, alegin duko gara eraren batera edo bestera, aurrera itxen, bai. Ez da batxera zintxe bituta. Guametik itxukirratitik, aldun erien lagundu, idatzi edo deitzuti baino ez dako zuie, zeuen, biharri zen guztizetarako. Gana, buke hile bidarugu martxan, bai. Zeuen albadun lagundu erabatien, ingot berba zuzendari zegaz, ez etuten dut eta seguramente zangozku baietx. Oso, ondo? Eskerrik asko. Zeueri. Ia, junegaz eta almikegaz abandonata dakuz eta desabandonata esaten da moduen. Bitu, esan zu izkuntzina asuntu, bakizuie geue bai bermiotarra okitzen dula hemen bermiotarra daku, ez dakitzan betik imigotxut ikusteko geure iztekiz, Eta, naiz, eta mungiko batekoan, uste dut dauzela mundekako esarak bebai, azkanen amendano gara, ia bakizuie zein dan, ia noga zingot, venga, junegaz hasiko gara. Bakizu zelan esaten duen guk bermiotarrak mundekako lorulez dakozu. Ez dakize kotxi edo mundekako lorulez dakozu. Bakizu erru dauen esan? Txarto dakozu lez, ez galdute edo. Okerrera edo alako zeuzer. Ez da hitu. Bai, ondo. Eta beste zaera bat,
gatzak dauz, Bai, ondo esan zu. Ja, noiz esaten da... Einarin. Harin itzen zuzen gauzek, ez da? Bai, no. Ondo Harin egin barik. onde. Oso Ondo, ondo, harin. Oso ondo dara zuie geure zukalkiz, Vale. Eta, bueno, amaitzuteko gonbidatueri itzen txagun askanengoko hile honetako galderie, zuen lau etortzeari ere, zeuek kasa akabaku jokalari jerimongo txaguaren protagonismue. Ia, zein da zuentzako domeka perfektue, eta ez da balizo esatie partidu irabazi. Zan bizuie beste dozer. Zein da zuentzako partidu ez dauen domeka baten, zein da zuentzako domeka perfektue. A ber, eske oingo gure domekak diez estu dizeten orduen, ez bai? daku, bai, ze bigarren batxi egun gauz eta estu dizeten pasaten duz domekak, edo sino partidugaz. Ja. Bai, ez da hitz lagunekaz edo... Bueno, imagineku gauzela abustuen eudien. Ai. Eta ez dau partidorik, eta ez dau ikasketarik. Zein da zurentzako, banamana ningu, domeka perfektu. Ba, ez da hitz, ba, iguale aprobetxa eta plaitzera zun lagunekaz, eta gero ba urten gauien sozer hartuten, horrelako sozer, ez da hitz. Vale. Cambio. Ba, ni be bardin esan duten, ba, goizien tranquila altxa, desperdore barik, eta ondartxara joen, hor jan lagunekaz, eta gero ba dutxe etzien, eta urten Bai, buelta baten moten. Buelta baten moten esatzien. Aprobetxagune. Bai. Oso, ondo. Vale, ekipo, ba, askaningoko galderista galdera bat, egin bizuie zeuek bizok, neskak, egin arri horriar, irutiko bienara, eta kaba irabazten dauenak, hauntzek esango txutia. Zer aukeratu bizuien, dale. Venga, bat, bi, iru. Arri horrian. Arri horrian. Vale. Arri horrian. I, Arri horrian. norki batzi dau? Itxan binuen. Ah, vale, zubi. Arri horrian. Zu bat, orain. Arri horrian. Listo, nik irabazi dat. Oso, Como no? Venga, ba, geuri irratsaioa akabateko, kanta gustanatxu, musiki gustanatxu? Ni, bueno, bai. Bapes? Venga, bota kanta. Almike galdu da, basi, berak elegiten da. No? Ah, bai, hemen galduten dauenak elegiten dago, ale, kastigo modure. Venga, ba, Almike, ba, bota zeu, kantatxu ez, ze kantatxu bazuzu akaba? Ba, ez da hitz euskera, zerderaz, edo... Igual da, seguzune musiki da. Bai mingo kanta bat. Esan? Juneri eta niri gustatzen dazkune. Bota. Salda badago. Venga, bai, minori. Salda? Salda badago. Domekan partidu baino lehen abinan du, Bai, Venga, bai, iningo. Eintxe dako, pero berriro. Hau, miruana. Uste bai. Bai, no. A ver. Salda badago, mirua. Bai, Hau da? Bai. Venga, ba, haunegaz kantigaz bukatuku, ametik ingu zorgein keribet zeoteko lezino askorik edo gitxi, eta jente asko zungo, hori seguru jente asko zungo dala, ostabeko goratuku, domeka honetan, bederatzi, islakaleko kiroldegi zen dago ambientetxue, amaiketan seniorren partidue, eta ordu batatan, hemen dakuzen Urdei bai Lurunako neskan partidue. Anime danok. Eskerrik asko kuadrilla, Lauro hori etortik gaitxik, eta sorteo honi. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ondo zuen. ibili. Asko. Bai. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Freno horik gabe, talda pandera, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero, ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde.
gera bi